Iazko jaien arrakasta ondotik, aurten inoiz baino gogo handiagoz eta sekula baino talde eta jende gehiago elkartuta hasi gara. Alde Zerriko jai batzordea ekainean hasi ginen biltzen 2010ko San Fermin txikiak prestatzeko. Horri esker, harreman gehiago egin ahal izan dugu taberna eta dendekin, eta 180 denda eta taberna baino gehiagoren elkarlana lortu dugu. Horien parte hartzerik gabe jai hauek ez lirateke aurrera aterako. Horregatik eta egitaraua inoiz baino presenteago egon dadin, aurten atezate banatuko da. Datorren larun batean banatuko dugu. Hilaren 18an eta aldez aurretik 12etan bullizion elkartuko gara 11etako egiteko eta denak konbidaturik zaudete. Bestalde, abian jarri dugu sanfermintxikito.net bloga eta bertan uneroro azken albisteen berri izanen dugu. Eta gainera, azken urteetako San Fermin txikietako zenbait argazki eta bideo ere ikusgai izanen ditugu. 3 egunean bakarrik 200 bizitaldi izan ditu blog honek. Aurreko urtean bezala eta auzokideen artean izandako arrakasta itzala ikusita, aurten ere kartelaren aukeraketa herritarren artean egin dugu. Kartelak Santo Domingoko azokan erakutsiz eta guztiei eskainiz boto emateko aukera 22 parte hartzaileen artean auzoak biraka aukeratu du. Baina, hau ez da izanen gure karriketan ikusiko dugun kartel bakarra. Berrikuntza gisa, aurten auzokideek 20 puntutan informazioa zuzena izanen dute. Horietan, jai batzordeak azken albisteen berri emanen du. Burgo guztietan barna banaturiko zenbait taberna eta dendetan egonen dira. Ekitaldi berriz beterik dator aurtengo egitaraua. Besteak beste, bertziklapen tailerra anitza, hip-hop jaialdi edo aur karaokea. Baina inola ere, ahaztu gabe, hain ospetsuak eta jendetsuak diren betiko ekitaldiak. Hala nola, euskal jaia, sesentxoa, karrozen krosa edo kaldereteak. Halako giro jartzen dutenak. Hil hauetan, jai batzordea beste berrikuntza batean ari da lanean. Ilusioz bete gaituen proiektua da eta auzogunea izen emanen diogu. Heldu eta txikientzako jai eremu honetan denak izanen dira ongi hartuak. Elkarre zautzeko, elkarrekin aritzeko gune baten beharra somatzen duten auzokide eta talde askok bultzaturiko proiektua da. Horrela, albada, jaien egitarau hauetzeko. Gure ustez, Redin, inguru paregabea da gune honentzat, baina dagoeneko 2 urtez, ukatu digutenez, bigarren aukera gisa, konpainia plazan proposatu diogu udalari, ura kokatzeko. Udalarekin elkartu ostean, barra jartzeko baimen emateko asmorik ez zutela aurreratu ziguten, eta hori da jaiak ordaintzeko dugun bidetako bat. Auzegunerantz eta gainerako ekitaldiez oraindik ez dute zertxo ere esan. Oztopo hauek gora bera, gu irrikitan gaude txupinazoa botatzeko unea noiz iritsiko. Eta 2010ko San Fermin txikiak noiz hasiko. Eskerrik asko etortzeagatik, zapiak hartuta, izanen gaituzu ezain.